Kirolak, elkartasunak, euskarak eta naturak bat egiten dute Mongolian. Gure herritik urrun, oso urrun aurkitzen den lurralde asiatikoraino iritsi dira bizkaitar gazten elkartasun pedalkadak. Bertan, nazioartean ospe handia duen Mongolia Bike Challenge izeneko lastraketa exigentea bukatzea lortu dute. 6 etapez osotutako BTT karrera luzea. Luzea bezain gogorra. Ez ordea, Nalaik herriko zenbait aurrek bizi duten egunerokoa bezain gogorra. Zorionez, Ander Txakartegi, Beñat Ormaetxea eta Koikili Lertxundi iritsi orduko, bihotz handiko elkartaren baitan burubelarriari diren La Otra Miradako euskaldunak bertan laguntza eskaintzen zeuden. Izan ere, 2012tik hona, arazo ezberdinak dituzten eskubiderik gabeko mongoliar aurrei duintasunez bizitzeko aukera eman diete, eskola eta osasun eskubideak bermatuz. Eta gure herritik lekutan egon arren, aipatutako elkarteko aingeruek euskal gizartaren laguntza bertaraino iristea lortzen dute. Elkartasunak mugarik ez duela baieztatuz. Bejon deixuela, zuen bihotzek eta grinak ez du parekorik. Hortaz, dokumental honek balio dezala zuen lana gizarteratzeko eta batez ere, errealitate hau eraldatzen laguntzeko. Jarrai dezagun bada, munduan barrena euskal nortasunaren ikurra den elkartasuna sustatzen. Jarrai dezagun bada, horrelako proiektuei auspoa ematen. Eskubiderik gabeko aurrek eta beraien familiek senti dezatela ez daudela bakarrik. Helmugak Eusport, euskal proiektu solidarioak horrela demostratu duen legez. Eskerrik asko, bihotz-bihotzez, esperientzia hau posible egin duzuen pertsona guztioi. Eskerrik asko, laguntzen laguntzagaitik.